Mekanizadoko ikasten dena da, pneumatika, hidrolika, elektrizidadekin lotute dagoena, gauza guztizek, eta gero euren mekanizadoko munduen ikusiko da bezala. En el grado medio mecanizado lo que hacemos es enseñarles a los alumnos a mecanizar con máquinas convencionales, posteriormente con máquinas de control numérico, máquinas especiales como la máquina de electroerosión. Gure zikloa da kudeaketa eta administrazioa, orduan ikasten da bezan modulo edo irakasgaiak dira espezifikoak. Esan daigun kontabilitatea, salerosketa, giza baliabideak, ofimatika, tesoreria eta horrelakoak. Zikloan emoten dugu lehenengoko mailan adibidez instalazio elektrikoak, etxe bizitzetakoak, pizkat industria automatismoak emoten dizu bai, dana montailan bidez. Teoria oso gutxi, taldeko lana gehiena eta praktikak izango zien bideratuta, domotika, pizkat instalazioak etxe bizitzetakoak, baina gehien bat telekomunikazioak eta arlo hortik. Hemen Maristetan, oin egiten dugule etasi formatuan, eta hori da erronkan bidez. Ikaslea jartzen diz taldeka eta ematen daki erronka bat. Hori erronka, eureak egin behar dabe eta bukatu behar dabe afetxa konkretu baten. Eurotope behar da informazioa eta azkenen irakasleari be aldako eskatu laguntza. Baina gizien bat da euren responsabilidadi. Lankideri laguntzie, taldeko lana pizkat ikastie zer dan, eta gaur egunien hori oso importanti da ze enpresak eta be hori eskatzen dabe. Eta guk holan formaten dago ikasleak hemen erdi mailan. Gero daukaguz beste irakasgai oso garrantzitsu batzuk direzenak zeharkako gaitasunak. Zeintzuk dira horrek? Autonomia, talde lana, pertsona moduan balore guzti horrek. Zeharkakoak diran gaitasun horretan, bai garrantzia ematen dut ziela eta gure zentroa egin baten erreferentea da horretan.